Arratzaldeon guztioi ongi etorriak antzalekura, hasiko gara aurkezpenekin. Hemengo taldea Urlubi Eskolaia. Batekin Gotzon Pablo Isidro Castillo. José Oyer Bengochea Ramona. Lau Pablo López Molina. Dos Anton Negarreta Etxebarria. Sortzi Bisei Ander Corrujo Artetxe, Irulau Inigo Larrea Etxaburu, eta Ikir Ladeuneko Artu. Urlauen taldea, Iker Cabello Mora, Sei Unai Egia Borra, Zortzi Laura Velasco Pablo,